irakurriko dizuegu, espero dugu gustatzea. Munduan beste asko bezala, Patxi, Pantxo eta Itziar izeneko neska-mutil batzuk bizi ziren hiri handi batean. Udaberriko egun eguzkitsu batean ikastolara joan ziren egunero bezala. Gelara sartu zirenean, hala esan zuen Andereño Josepak. Gaur giro ederra egiten du eta mendira joango gara. Zer iruditzen zaizue? Ikastolako haur guztiak bibaka eta txaloka hasi ziren pozak zoratzen. Jufi, biba, gora eta aupa, Andereño Josepa. Esan zuen Pantxok. Biba, gora eta aupa! Erantzun zuten neska-mutil guztiek. Neska-mutilaiek oso pozik joaten ziren mendira. Han oso gustora ibiltzen ziren jolasean. Aspertuta zeuden hiriko iskamila eta zaratekin. Hirian jende beti presaka eta zerri ibiltzen da. Eta arrisku handia dago automobil, autobus edo motorren bat harrapatzeko. Hala egun hartan kantari abiatu ziren aurrak mendira. Aurrera autobusa hartu zuten eta gero hiritik irten eta autobusetik jaitsi ziren korrika joan ziren mendira gora. Andereño Josepa gizena zen eta atzean geratu zen neska mutil bizkorrei jarraituz ezinik. Uf, ezin dut gehiago! Esaten zuen aldapan gora izerdi patxetan zioala. Polikiago, mesedez, lertu egingo naiz eta. Mendi gainera iritsi zirenean, aurrek galdetu zioten Andereñoari. Andereño Josepa, Andereño Josepa, zer egingo dugu orain? Andereño Josepa ordea ez zegoen ezertarako, apatxo esan eta harri zabal batean gainean eseri zen. Ni ezin naiz mugitu ere egin, hementxe geratuko naiz pixka bat deskantzatzen, zue bitartean jolasean ibili. Bale, ibiliko algara harrapaketan? Proposatu zuen Patxo. Ez, nik nahiago dut gordeketan jostatu. Kesatu zen Itziar, nik kilkerrak harrapatzera noa. Esan zuen Pantxo. Batzuk harrapaketan jolasean ziren Patxirekin, beste batzuk gordeketan Itziarrekin, eta beste batzuk Pantxorekin joan ziren kilkerrak harrapatzera. Patxi eta bere lagunak basoan ari ziren harrapaketan jolasten. Bat-batean katagorri bat azaldu zen eta purrustaka hasi zitzaien. Aizue, zertan etorri zarete ona, alde mendik aile duzaide. Oso azere zegoen katagorria. Aurrak beldurtu egin ziren eta Andereño Joseparen gana joan ziren korrika zer gertatu zitzaien esatera. Itziar eta bere lagunak ere basoan ari ziren gordeketan jolasten. Halako batean, zozobez bat atera zen sasi artetik eta herrietaka hasi zitzaien. Alde hemendik aletan mukizunak, hanka hemendik. Oso azerre zegoen zozoak. Arrak beldurtu egin ziren eta Andereño Joseparen gana joan ziren korrika. Pantxok eta bere lagunak kilkerrak harrapatzen ari ziren. Berriro irakurri? Pantxok eta bere lagunak kilkerrak harrapatzen ari ziren. Pantxo, zuk aldakizu nola harrapatzen diren kilkerrak? Esan zion lagun batek. Bai noski, zuloan pisa eginez eta kilkerrak kanpora ateratzen da. Erantzun zuen Pantxok. Begira! Eta kilkerzulo batean pisa egitera zibazenean, justu orduan kilker bat azaldu zen zulo barrutik herrietaka. Zertan ari zara mutiko demonioa? Ezin altuzu bakean utzi bakean dagoena? Esan zien petral eginak kilkera.
Aurrak beldurtu egin ziren eta Andereñoaren gana joan ziren lasterka. Patxik, Itziarrek eta Pantxok zer gertatu zitzaien kontatu zieten Andereño Josepari. Hauxe gauza harrigarria. Esan zuen Andereño Josepak. Ea, guazen denok animalia horiekin hitz egitera, hemen bada misteriorin bat. Joan ziren denak animalien bila eta basoko bazter batean topatu zituzten. Katagorria, zozo eta kilkerra bilera bat egiten ari ziren. Aizue! Esan zuen Andereño Josepak. Jakin al daiteke zergatik zaudeten haserre gurekin? Zozo beltzak Petral samar erantzun zion. Eta galdetu egiten duzu gainera, zuek herria edo hiria esaten diozuen leku horretan bizi nintzen niren lagun batzuekin bazen han nahiko zuhaitz sasi eta belardi, baina egun batean, ai, Suspiria bota eta isilduze egin zen zozoa. egun batean, zer? Galdetu zion jakin minez Andereño Josepak. Zera? Gero eta petrolagoa zegoen zozoa. Egun batean, etorri zirela gizon batzuek makina handi batzuekin eta gu bizi ginen lekuan txikitu zutela etxesatar batzuk egiteko eta gu izorrai. Hona etorri behar izan genuen. Izilunean egin zen gero katagorriak hartu zun hitza. Gu ere han bizi ginen. Eta oso ondo zuhaitz asko zegoen eta, baina zuhaitzak bota zituzten eta ez zerurako eta ez lurrerako geratu ginen. Kilkerrak hitz egin zuen ondoren. Gu ere pozik bizi ginen bagan. Oso txepulutak genituen lurpean eginda, baina zulo guztiak estali zizkiguten kaleak egiteko. Nire zuloaren gainean semaforo bat jarri zuten eta izorrai, ona etorri behar. Baina guk ez daukagu horren kulpari. Esan zuen Pantxok. Zaude isilik, zu demonioa. Esan zuen Kilkerrak. Haserretu zein Kilkerrak. Lehen ia pixa egin duzu nire zuloan eta horixe egiten diguzue zuek beti, pixa burutik behera. Kilkerrak horrela rapatzen dira eta... Esan zuen Pantxok lotzatuta. Katagorria, zozo eta kilkerra azerre joan ziren handik. Hurrengo egunean, Andereño Josepa laguntzarekin aurre gutun bat idatzi zioten alkateari. Hauxe esan zioten, hiria zuhaitz gehiago jartzeko Katagorri, zozo eta txoriontzat. Eta belardiak kilkerrentzat. Noi adina zulo egin ahal zezaten. Alkateak onartu egin zuen aurren proposamena eta zuhaitz eta lorategi asko jarri zituen hiria. Eta Katagorria, zozoa eta kilkerra ara joan ziren bizitzera bere lagunekin. Handik aurrera Patxik, Pantxo, Itziar eta hiriko aurrak Katagorria, zozoa eta kilkerra bizitatzera joaten ziren egunero ikastolatik irten ondoren. Eta Pantxok ez zuen egingo pixa gehiago pixa egingo kilkerren zuloan. Bazan, ipuin polita zan, eta ez bazan iso, eta ez inori esan.